Grabatzen ari garen unean gaueko 11:37 igaro diren honetan, Agirrek eta Larrazabalek Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako finalaren analisia egingo dugu. Pronostikoak hautsiz, Iker Larrazabal da 2024ko B serie txapelketako buruz-buruko txapelduna. Gero aztertuko dugu bere ibilbidea, 22 eta 21 irabazi dio Agirreri, partida erabat estua izan da, gauza asko daude iruzkintzeko eta beraz has gaitezen. Batetik, lehen norgehiagoka Larrazabalek buruz-burukoan Peñaren aurka jokatu zuen Bastidan hain zuzen ere aurre kanporaketa batean. Kasu honetan, galdu egin zuen, erraxamar gainera irabazi zion Jon Ander Peñak, eta horren ondorioz, horrek bide eman zion buruz-buruko B serie txapelketa jokatzeko. Hor, zuzenean multzo fasean sartu zuten eta euren multzoan Agirre eta bera izan ziren multzo buru. Lehen norgehiagoka Aldaberen aurka Gasteizen irabazi egin zuen larri, baina irabaztea lortu zuen Larrazabalek. Gero, galdu egin zuen Asier Agirreren aurka 22 eta 20 Iruñeko Labriten norgehiagoka estu batean. Gero, Senarren aurka jokatu behar izan zuen norgehiagoka erabakigarria Amorebi eta Etxanon, eta hor Ataundarrari erraz irabazi zion, eta finalerdietan lehengo astean Salaberria ere Amurrion Aixa gainditu zuen, eta esan daiteke finalera nahiko puntu honean iritsi dela Iker Larrazabal. Bestelako finalerdia izan zuen lehengo astean Asier Agirrek, askoz ere gogorragoa jokatu behar izan zuen kasu honetan Julen Egigurenen aurka, baina Agirre horrelakoa da, pilotari gogorra da, bere aurka beti norgehiagoka gogorrak jokatu ohi dira, eta gaurkoan hori Larrazabalek ikusi du Agirreren aurka irabazteko zer egin behar den. Norgehiagoka hasiera oso ongi hasi da Asier Agirrerentzat, Larrazabal oso lotuta ikusi dugu, pilota asko galtzen, garbiak jartzen zitzaizkionean ere asko galtzen, baina hori egin batean ere hasiera horretan, Asier Agirreren meritua izan dela esan daiteke. Gakoa Agirrerentzat Larrazabal mugitzea zen, askoz ere kolpe luzeagoko pilotaria, askoz ere abiadura gehiago ematen dion pilotaria da Iker Larrazabal, eta horren ondorioz hor Asier Agirreren gakoa horixe zen, alde batera eta bestera mugitu eta tantoan zehar ahalik eta nekatuen egotea Asier Agirre. Iker Larrazabal, eta hori egin batean lortu du, eta horren ondorioz 4 eta 8 aurreratu da. Gero ordea Larrazabalek tanto bat egin du eta epelak eta bi ematen hasi da, erakutsi du emateko zegoela, bere pilotarekin ere minikeragarria egin du, eta 5 eta 4 aurreratu da, baina gero oso une kritikoa izan du Larrazabalek, esaten da, buruz-burukoa bolada joan ohi dela, hor Agirrek sekulako bolada hartu, eta 6 eta hutseko partziala egin du hor, Larrazabal ataka oso estuan egon zitekeen, orain artean behintzat, askotan partidak eta erraz botatzen zituen, Amore oso erraz ematen zuen, eta gainera hau final bat izan da, arrisku hori edo pixka bat ikusten zen, naiz eta esan dugun bezala, buruz-burukoa takadaka joan ohi den. Hala eta guztiz ere oso ongi eutsi dio buruari, tanto bat egin du eta gero sakatzen ikeragarri ikusi dugu, eta hor egon da Larrazabalen gako nagusia. Sakean, Agirrek aurrekoan batez ere 10. tanto horretara arte sakean egin dio min ikeragarria. Larrazabal oso pilotari ia egina dago, gaztea da oraindik ere, baina sekulako bizitasuna dauka bi esku horietan, eta argatik egin batean, diferentziak markatzeko oso garrantzitsua du arma hori. Agirrek ordea sakatu oso ongi egin dio, botera jartzeko autua egin du Larrazabalek, eta besotik bizi irteten zitzaion, baina bera joaten zitzaizkion pilota asko, eta hor sakeak eramaten eta buruz-buru hortxe ikusi diogu, hankazulo handiena behar bada gaurkoan Iker Larrazabali, eta orain gero hobetzeko dituen gauzen artean eta behar bada horixe dago, ez? Sakeak botez errestatze hori, eta nik uste goragotikan errestatu behar duela, baduelako doaia, are gehiago baita ere, kolpeak endu eta pilota 4. kuadroan jarri eta aurkariari gaiztotzeko baita ere. Kontua kontu gero oso ongi erreakzionatu du Larrazabalek, esan dugu gaztea da, baina jada esperientzia pixka bat badu, bere profesionaletako okerrezpa naiz 4. finala jokatu du, 3
txapelketa nagusietan bigarren mailan eta bat San Fermin torneoan lehengo udan jokatu zuena, jada, lau urte badaramazki, profesionaletan pixka bat ofizioa ere ezagutzen du, baina finaletako testuinguruak beti desberdinak izan ohi dira, eta nik uste hor Iriarte Botilleroaren lana ere aipatu behar dela, ez zeinen ederki animatu duen mutila, beti partidan sartuta egoteko eusteko esan dio, eta hori ere nik uste aipagarria izan dela, eta Larrazabali asko lagundu diola. Horren ondorioz, 10 eta 9 ipini da, sakearekin sekulako mina egin dio Agirreri, gainera Agirre nekatu egin du, hori ere oso garrantzitsua izan da Larrazabalentzat, bere kolpe luze eta biziarekin Agirre nekatu egin du Amurrioarrak, eta hor egon da partidaren gako nagusietako bat. Agirrek momentu batean fisikoki sekulako jetxialdia eman du, Larrazabalen merituaren ondoriozia denbora osoan 7-8 kuadroan baitzeukan, pilotakada ikeragarri biziak, ikeragarri indasuak, beldurgarriak eman ditu Larrazabalek, eta horren ondorioz esan dugun bezala Agirre iaia partidatik atera du. Hala ere Asier Agirreri irabazteko askoz ere gehiago eman behar da, eta hor demostratu du iruindarrak zenolako pilotari gogorra eta fisikoki zeinen egindako pilotaria den, eta zergatikan daramazkin hor goian hainbeste urte. 16 eta 11 zioa zela, jada bazirudien Larrazabalek partida oso bideratua zuela, baina buruz-buruko norgehiagoka klasiko bat izan da gaurkoa, eta hortxe egon da, gakoa. Larrazabalek pixka bat beherakada bat eman du, eta horren ondorioz Agirrek sakearekin berriro ere etekina atera, Larrazabal asko mugitu du, eta hainbatean urduritu ere egin duela esan daiteke. 18 eta 17 joan da bigarren etenaldira Agirre, hortxe ikusten da Asier Agirrek daukan lehiakortasuna, partida amaierara arte ezin diozu abagunerik txikiena ere utzi Asier Agirreri, eta gaurkoan hori nabarmen demostratu da. Gero, 18 eta 17ko horren ostean, 19 eta 17 ere ipini da, tanto oso garrantzitsua zen hori, Larrazabal jada pentsatzen genuen partidatik irten da zegoela, baina ez oso konzentratuta jarraitu du, hor ere ikusi da pixka bat aurretik antzituen esperientzietatik ere ikasi duela, eta pixkanaka mentalki ere egiten ari den pilotaria dela, eta gaurkoan mentalki erakustaldi handia eman du Larrazabalek, mentalki erakustaldi handia, ez baitzen testu inguru erraza Agirrek 7 tanto jarraian egin dituen horretan partidari eustea, jada pixka bat zure burua ere kanpoan ikusten duzunean, eta baina oso ongi mantendu da Iker Larrazabal, eta hor esan daiteke irabazi egin duela partida erdia. Gero, 21 eta 19 aurreratu da berriro ere Larrazabal, hor asko sakatu du berriro ere ematen hasi da, Agirreri aurreko nekea pixka bat gehiago ere pilatu egin zaio, eta horren ondorioz 21 eta 19 horretan jada bazirudien Larrazabalek partida irabazia zuela. Alere alambrearen gainean jokatu du Agirrek, eta azkenera arte ez da amildu, eta hor bi tanto ikusgarri egin dituenetan, baina azkenerako pilota kanpora joan zaio, eta Larrazabalek meritu handiko txapela eskuratu du gaurkoan. Esan du Iker Larrazabal, oraindik ere 22 urte dituen pilotaria, Amurrioarra, benetan pilotaren arribitsi nagusietako bat, oraindik ere asko dauka egiteko lehen mailara iristeko, defentsan esan dugu hobetu behar duela, baina gaur mentalki, batez ere mentalki azpimarratuko dut erakustaldi ikeragarri eman du. Larrazabal txapeldun hauxe izan da, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.